Ez baina bietako aukera duena. Beraz, gauza bat deguta kolektiboa. Erdi asmatu dezu erdira igoa. Orduan da eliza, edota futbola. Uste dut bitatik bat esan da dagola. Orduan da eliza zalantzarik gabe. Bitatik bat esan dut eta oker zaude. Orduan da futbola, anaxe behar du. Bai futbolera behingoz iritsi geragu. Ta futbolista alda persona bakarra. Ez bat gutxi egida ta gehitu beharra. Ordu futbol talde bat izan leike hori. Behingoz urbildu zera ta ia erori. Lehenengo mailakoa ote da taldea. Trampa duena izan da Andonin galdea. Primera divisioren jokatzen aldua. Bai primeran da Bilbai Realan modura. Primeran gizonezko edota andretan. Bueno, dena ez dakit uste dut bietan. Orduan Barcelona, edota Reala. Lehenago esan dizut zalantza dedala. Atletik izan lehiko, Espainol ere bai. Bitan bat izango da eta ez dete esan nahi. Atletik esatea da errezegia. Baloixe asmatu dezu hori da egia. Bai, bestea bai idatzi ezue. Bai, bai, jo. Komo nahi? Etorri, eh? Bueno, así lo está. Erreza dala. Itzat. Persona edo gauza hori zerrote da. Gauza bada personek egin duten aukera. Botoena aukera deialdait dezakegu. Egin ezkero behar da boto bati heldu. Aukera eta boto bat
hauteskundea edo. Ez olakorik aitor ezazu espero. Orduen botoena zertarako dator. Kastidadearena ere hor dago aitor. Zuk esan dezu baina baldakizu zer den. Gauza personaletan ezkera hiemen. Kastidade ez daba Eliza izango. Ez baina gauza hori sarri gertu dago. Igual pekataria behar du orduan. Ni neuk hartu dezaket pekatu moduan. Zuretzat pekatua ezkontza ote da. Zondo aprobetxatu dun bere aukera. Adrores egun behar nuke. Adotu behar nioa. Ez ma, ez da ikinez. Hori elizako nuke. Hori elizako nuke. Hori elizako nuke. Hori elizako nuke. Zer degu persona bat edo konzeptua. Konzeptu gisa daukat hori ulertua. Zer da sustantiboa edota aditza. Sustantibotza tartuta ondo zabiltza. Orduan da tasuna edota da mena. Ba ez bakarrik handa denean izena. Ta zer adierazten du gutxi gora bera. Gauza xelebre bat da hortan ados gera. Ordun kastidadea edo taparranda. Bigarren agertuko egia esan da. Parrandarekin nunbait du zer ikusia. Parranderoa dela hango nagusia. Taberna nagusia edo telarena. Uste dela bitan desente duena. Taberna eta hotel biak zeinek ditu. Pentsatu behar badezu aritu aritu. Hemengoa ote da, edo urrutikoa. Distantzia daukagu neurri-neurrikoa. 6.000 kilometro, gehiago edo gutxillo. Gutxillo behar duela mapakaladillo. Gizonezkoa alda. Konzertu zarrori. Ez seksurik ez dauka galdetu den hori.
Orduan aingerua, edota jainkoa. Ez lurrera etorrita horrekin nahikoa. Ta konzeptua bada, hotelik ez dauka. Egi bat jarri alde beste baten aurka. Logurea akaso, horra hotelduna. Han bat badago inoiz egiten ez duna. Orduan da zerua edo ilobia. Ez balta ez beste baina ia ia. Orduan da eliza edo takleroa. Hortatik ere badua ze generoa. Ez dira uste. Hau uste txasmatuko galdutan agota. Bazuan ezin galdu gehienera jota. Zenbat silaba ditu bi, iru edo lau. Bi silabako hitza dezu oraingo hau. Jerekin jazten aldatakin bukatu. Ez ez tala baina berriro saia. Bueno, gaua ez tala badakit gutxinez. Orduan arabera, orain bai orainez. Hori semaforoa, lauzina baditu. Horrelakoak ere han baietza aurkitu. Hori puta etxe bat da. Hortatik ere igual badaukala. Zer letrakin azten den. Esazu mesedez. Azkeneko letrakin azten dena berez. Arrekin azuko bat, arrekin zukatu. Alfabetoa ez dezuzuko. Erdi notan bainago zeta, zeta, zeta. Horrekin hasi leike amaika klaseta. Zetak inazten dala bi silabakua. Uste desplikatu dedala nahikua. Zura izan liteke eta zorra ere bai. Bai baina hortan ez dut semafororik nahi. Zolu izan liteke eta zerra berdintu. Zoro izan ziteken eta igual nahiko itxu. Zoroa eta hitxua, bietatik galdu. Bai zoro asko dira itxututa galdu. Eroni nago orain zoro eta galdua. Ba erdi asmatu dezu hori da modua. Zuru izan liteke futbola aipatuz. Orain okertu zera berazabiltz kontuz. Ondartzetan erregin, erreginen ondartz. Orain bai hasi zera eta nahiko zehatz. Hori etzenun leno esan besterikan. Bai baina jarri behartzen buru hori praktikan. Alkateak baldaki konzertu bat dala. Uste desplikatu beharra daukala. Bueno, buka dezagun asmatu deteta. Orduan kopla bota izenaz beteta. Zeta zatoa ere izan zitekena. Berriro ere hasi beharko dugu dena. Bueno, badakitaizu izena zarauz da. Bingo ziritsi zera zu herri hortara. Ich glaube, ich habe das gemacht.
Imposible. Explicación falla. Veo una balimba da, es malo. Tú una balimba da, es malo. Ni que arra, ¿no? Es de rico. Explikatzea zaila, ederra asera. Baina asmatuko ez duzeu ona batzera. Pertsona bat ote data komplikatua. Pertsona ez da baina askoren kontua. Beraz jende talde bat edo talde lana. Bueno, ez du berezko oso harremana. Beraz jende pila bat harremanik gabe. Aitor benetan pista jatorrean zaude. Horrek eramaten hau berriz Elizara. Gero eta beroago ari zera ara. Eliza eta beroa hori ez detu lertzen. Ba, itzaudunare ez da, seksu grinez lertzen. Orduan ni bezala behar du santua. Denak berdinez gera hori da kontua. Zein da seksurik gabe beste pertsonaia. Noiz baiti ditxileike hori de ez naia. Hiruarren adina ez da bai izango. Ez baina hortik ere ez da urrun egongo. Laugarrena behar zuen ondo esatera. Bigarrenean batzuk geratuak gera. Bigarren adina eta seksurik gabea. Orain txezera pista zuzenen jabea. Edo aguazila da edo mutil zarra. Ez konzeptu batera dezu jobearra. Eta ze konzeptu da seksurik ez duna. Buruari bi huelta eman zu laguna. Zelibatoa edo izan beharko du ba. Ia asmatu dezu baden nahiko duda. Birgintasuna ote da galdetzeagatik. Ez urreratu zera eta ez dio inportik. Barduan nik ez dakit zeinek gehiu ez dun. Hortan gizonezkoak gera gutxapeldu. Ez da bai izango zera komuneko hori. Ez eskatologian ez zaite erori. Komuneko esan dut baina beste zera. Panik ez detu lertu nahi zendu lan zera. Bersotara ekarreita bakarkako lana. Bueno, hori dugu ia iragana. Garbi esatekotan masturbazioa. Ez baina polita zen lagun sozioa. Sexurik ez duena, igual maitasuna. Bat izan liteke bai horretan kutxuna. Bada kutxuna eta beste guztiak zer. Hor gogota grinatik ez daukazu ezer.
Orduan izan behar du hilda egotea. Keiegi ez ote da oraintzuk botea. Barduan pista txarrak eman dizkidazu. Neri ez zaitiritsi oraindik anaizu. Horren errima ona ote da auzia. Horaintxe da benetan gaiontan jauzia. Edo menopausia, edo ta pausia. Horain gizonezko da eraman guzia. Pito pausia deitzen diotea kontua. Bestela. Azken itzorrek buru hausteak eman dizkigu bi hori. Parre egiten jardun zeraten, baina nor jarri du hori. Neronek ere hortaz ez dakit, zuk ez dakizun bezela. Egingo nuke esku gineko maiorretan dagoela. Zuk apustuak egin dituzu agian hanka sartzeko. Agian jorri dute besteak eta disimulatzeko. Pito pausia ipini dute, hau da publiko kaikua. Kirofanoan etortzea alzaizu, horrexen itz teknikua. Ba bueno, hemen edo nun baiten bururatuko nuen nik. Egia esan ez dut pentsatzen horren teknikoa denik. Banik iztegia ez dut ulertzen, egia garbi esan da. Andre pausia deitzen diote arren kontua izan da. Aizuta zarautz esplikatuta, ezin zendula asmatu. Utetxea igual badaukan hori ez altzaizu bagustatu. Izane Aitor ornitu nauzu alako datu okerrez. Semaforoak asko dauzkagu puta etxerik batez. Semaforo eta puta etxeak eta jarraitu jarraitu. Elizadula esan dete eta horrek despistatu zaitu. Puta etxea aipatu dezu eta aipatu nolabait. Zarautz burura ez zaite torri legorreta etor. Bai, baina pista gehiago zeuden eta zuzera zuprenda. Tartean joan da anagusia parranderoa omen da. Anagusia parranderoa, alaxe da bai nahikua. Alare berez ez da zara ustar da hemendik joan dakoa. Bai, baina hortik esan dakoa ez aldezu ba aditu. Batek esan du nagusi batez bi nagusire baditu. Bat da sarritan pantailan irten oizaigun erdi makarra. Nagusi izeneko bidira, baina nagusi bakarra.
Eta parrandan angaltzen dena irtetzen den bakoitzean. Eskerrakia bere berririk baduten bere etxean. Naizta jendea hor ipinidan orain eganei begira. Benetan oker zaudete eta okar ginen otazarira. Baina alere behasain idazten ez dira ausartu egun. Ez entzuteko bere herrian nola deskribatzen degun. Bauste gabeko zoriontasun bat daramat bihotzetik. Esaldi baten sartu ditut gaur espainol eta atletik. Hori ondo edo gaizki har daiteke, baina uz dezagun empate. Hortik aurrera berdin egiten haiek nahiko lan daukate. Ta hori gaizki hartu duenak, igual beretzat du kalte. Bi talde horiek gizonezko eta andre taldeak dauzkate. Ni jarraitzen dut futbola baina ez dut jarraitzen hainbeste. Gizkonezko ez galdetu dezuta dudan jarri gaitezke. Bueno, Aitor, guk bukatu aldegu orain arteko karrera. Lan zailagotan proga gaitezen behin hemendikan aurrera. Dirudienez gaua aurrera eta hobeto zaudezu. Lan zailagoak naizen ituzketa ze proposatzen dezu. Puntu askotan aritzea da nere gustoko kontua. Gaur egiteko fundamentuzko lehen entrenamentua. Bale, orduan puntu kopuru hori bai da bada aitzakia. Ni jarriko dut doinua eta zu jartzazu zenbakia. Ez zaitea zikatxondeoan, jolasean ta olgetan. Ta entrenatu beharra dezu txapelketako moldetan. Puntutan ere egin behar da, ta luzean baita ere. Beraz esazu zuk zer nahi dezun, egin zaidazu mesede. Hau da entrenatzen maiz aginekin, lasai aritutakua. Alare gaur egin beharko dezun, nik neuk agindutakua.